Egunon, ongi etorriak. Oraindik ari da jendea sartzen, itxarongo du pixka bat. Bueno, oraindik dago jendea itxaroten, sartzeko. Hemen nire lankideak daude sarrera ematen. Hemen gaude berriro. 5. digitaldia hasteko prest. Baina, hasi baino lehenago, ohartxo batzuk emango dizkizuegu. Hasteko, estrenatzen dugu webgunea. Aste honetan, zentroetara iritsi da ohar bat, emailez, honen berri ematen. Gure web orrialdea martxan jarri dugula. Hainbat atal ditu eta gaur aurkezten dugu hemen haietariko bat aurrera mesedez aurkezpenean, haietariko bat Moodle-gunean eta, hemen ikusten duzuenez, webmintegirako sarrera dauka, zuzena Moodle-gunera bebai, eta Amaraunera. Hain zuzen ere, 3 atal hauek izaten dira, lotura estua daukate saio hauekin, ez? Lehenengo honetan, webmintegian, agertzen dira bideo guztiak, orain arte egindako bideo guztiak. Moodle-gunean da sarbide zuzena plataformara, hemen ikusten duzuen bezala, eta atzera egiten badugu, aurrera egiten badugu, azkenengo atala Amarauna da, eta hemen, badakizue, aukera daukazuela, zuek egindako atazak eta materialak partekatzeko. Hemendik egiten da sarrera, eta, aurrera goaz, betiko moduan, gure ikasleak erdigunean daude, egiten ari garen hau guztia da haiengan pentsatzen, inguruan gaude irakasleok, horregatik zaudete hor, pantailaren beste aldean, ez? Gure ikasleak importanteak direlako, gure formakuntza hobetzeko haiengatik, ez? Ikastetxean nola ez, azpiegiturak eta eredu aurreratuak. Hau guztia, honekin guztiarekin hori bilatzen dugu, ez? Eredu aurreratuak. Eta orain, azalduko dizuet, orain arte egindako ibilbidea. Irudi hau ezaguna egingo zaigu guztioi, Ditxkonpeduren markoarena, 6 atalak, behin baino gehiagotan aurkeztu dugu, baina gaur modu diferente batean aurkezten dizuegu. Hasi ginen azaroan, ibilbidea hasi ginen konpromisoarekin. Hemen aurkeztu genizuen Garbinaren eskutik, Ditxkonpeduren markoa jakiteko zertan egon behar dugun jantzita irakasleok, ez? Eta pixkanaka aurrera egin dugu, eta bigarren saioan ikasleak ahulduntzeko tresnak eta estrategiak luzatu genizkizuen Hasierren eskutik hiru ikaskuntza diseinu unibertsalaren hitzaldian. Hemen hobekuntza bat sartu genuen. Eta izan zen hemen gure alboan agertzen diren lagun hauek zeinu hizkuntza, gaiarekin oso lotura estua zeukanez,
hori hobekuntza sartu genuen. Hurrengo saioan, Makeren hitzaldia, ziberbizikidatzaren inguruan eta gure ikasleen gaitasun digitala garatzeko hainbat gako eskaini zizkigun, Makek, hemen, egin genuen hobekuntza izan zen batez ere aurkezpenean, zuen eskaerak ikusten ari gara, zuen ekarpenak bai foroan, bai Moodleguneko foroan, bai inkestetan ere, asebetetze inkestetan, eta, eskatzen zenuten aurrekoetan letra gehiegi zegoela aurkezpenetan eta arintzeko, eta, horretan hobekuntza hori sartu genuen, aurkezpen bisualagoa. Hurrengoa izan zen pasaden hilean, ni neu izan nintzen islaria, eta, hemen egin genuen aldaketa izan zen Teamsera pasatu ginela, aurrekoetan beste plataforma batean eta beste modu batez egin genuen, eta pasaden hilean hori Teamsera pasatu ginen. Horrekin batera, kontuan izan genituen zuen iritziak eta eskaerak, eta saiatu ginen adibide anitzak ematen, haien artean aurrezkuntzarako batez ere hori zen jasotzen genuen eskaera, Oraingoan, gaurkoan, hainbat hobekuntza ere sartu ditugu, batetik, pertsona berri bat daukagu zeinu hizkuntza egiten, praktiketako neska bat etorri da gaur, eta, ongi etorria berari ere. Kit digitalean ere egon dira aldaketa batzu, batez ere itxura aldetik, hori bagoaz fintzen eta hobetzen, eta azkenengo aldaketa gaurko saiorako da, gero bete behar izango duzuen galdetegiaren moldaketa. Badakizue, saioa bukatzen denean, webmintegiaren saioa bukatzen denean, galdetegi bat luzatzen zaizuela Moodlegunean, eta hor azabetetze inkesta bat bete behar duzue. Hor moldaketa batzuk egin ditugu, batez ere zuen iritziak eta ekarpenak kontuan izan da. Hurrengo saioa izango da maiatzak 4an eta azkenengoa izango da. Horretan, baliabide digitalen inguruan arituko gara, eta hurrengo webmintegi horretarako ere, hainbat, hobekuntza batzuk planteatu ditugu, hauek ere dira guretzako erronkak, Eta, saio horretarako bai, pentsatu dugu bideoak moldatzea eta beste modu batez eskaintzea zuei. Eta, ez naiz gehiegi luzatuko, baina bai, aipatu nahi dut gauza bat azken egunotan foroan egon dena pilpilean, eta uste dute argitu behar dugula. Batzuek esan duzue, denbora asko sartzen ari zaretela ikastaro honetan, eta, hori guretzat oso pozgarria da, eta benetan eskertzen dugu. Batzuek adierazi duzue, material osagarrian, ordu asko sartzeko dagoela materiala. Eta egia da, baina zergatik dago horren beste materiala. Material hitzak berak esaten duenez osagarria da, Orduan, hau pentsatu dugu oso ikaslego anitza zaretela, orduan, denetik eskaini behar dugu. Batzuek asko behar izango dute eta beste batzuek gutxiago. Orduan, hori ez da derrigorrezkoa irakurtzea edo ikustea entzutea. Hor daukazue, material hori hor dago, nahi duen erarte sakontzeko. Orduan, bai egin behar duzuena ikastaro honetan, 30 ordu horietan, da hitzaldia ikusi, galdetegia bete eta gero atasa burutu.
Gero, badakizue, ardaza burutzen duzuenean, udelgunera igotzeaz gain, Twitterren partekatu alduzue, hemen daukazue traola digitaldiak erabili alduzue, batzuk ja animatu dira, partekatzen materialak eta egiten dituzten ekoizpenak, eta Amaraunan bebai, baina hori hautazkoa da. Eta, bueno, orain ja hitza pasatuko diot Arrateri, gaur Arrate daukagu hizlari. Normalean, bueno, aurpegi ezaguna da, beti egin duelako guztion aurkezpena, horregatik gaur nago ni beste aldean, bere aurkezpen egiten. Arrate Ugalde zuzendaria da, Orokieta eskolan, eta gaurko egunean metodologia aktiboez arituko da. Zurea da hitza, Arrate. Kaixo egunon, kostatzen ari zaio kargatzea pantailari, bueno, listo gaude. Bueno, gaur dagokit niri hitzalditxo hau egitea, metodologia aktiboak gaia tokatu zait, azken aldian pilpilean dagoena ja, urte batzuk badira etengabe entzuten ari garena metodologia aktiboak toki askotan, baina egia da, azkeneko boladan, batez ere hartu baduzue parte kurrikulunaren formazio saioetan eta konturatuko zarie metodologia aktiboak etengabe dagoela, ezta? Toki guztitatik agertzen dela. Batzuentzat, kontatuko dudana gaur, izango da pixkat, ikusiko dute beraien praktika islatuta, ezta? Nik kontatzen duten honetan. Eta beste batzuentzat berriagoa izango da. Ero zenbait gauza berriagoak izango dira. Bai helburuetako bat, gaurko saioan izango litzateke metodologia aktiboen inguruan hitz egiten dugunean, denok izen berdina jartzea gauzeri, ero gutxienez, zerbait irakurtzen ero entzuten dugunean, denok ia lortzen dugun hizkuntza komun bat eratzea eta gauza berdinak ulertzea. Ze askotan baditugu hor nahasketa batzuk gauzak berdin ez ditugulako ulertzen. Eta ia hori lortzen dugu. Horretarako, kostatzen zaio, pasatzea. Bueno, horretarako, lehenengo markoan kokatzen saiatuko naiz. Metodologia aktibo hauek markoan, hezkuntzaren digitalizaziorako Europako markoan, DIPCOM-edun, ze tarte hartzen dute ero, nun koka ditzakegu. Ez du nahi? Berriz saiatuko naiz, partekatzen. Estiot ez eritu. A ver. Orain ikusten da. Vale. Baina nik ez dut ikusten. Zuek nonbait ikusten duzue, baina nik itzultzailea ikusten du. Vale. Bueno, orduan, lehenengo DIPCOM-edu marko hori saiatuko naiz jartzen. Gero, hortik, pasatuko gara definizioa, metodologia aktiboak zer diren, ia ulertzen dugun ondo, eta horren ezaugarri batzuk, minimo batzuk ataratzen, danon artean. Gero, ezaugarri horiek izateak metodologia batzuk ze ondorio eduki beharko lituzkeen gure praktikan, eta gero, digitalizazioarekin honek ze lotura daukan. Ze konturatuko zarete momentu batzutan, askotan ez dugula guk, ez dakitez, gure imaginarioan digitalizazio bezala ulertzen dugun horretaz ez garala arituko, baina bai aritzen ari gara, Eta metodologia aktiboek badute eduki beharko dituzkete ondorio batzuk gure praktikan, eta hortik aurrera, gainera, eduki beharko lukete digitalizazioak ere aportazio batzuk egiten dizkio horri, eta horiek saiatuko gara azartzen. Hortik aurrera, hasiko gara adibide praktikoekin. 3 ikasegoera ezberdin aurkeztuko ditut, bat haur hezkuntzarako, beste bat lehen hezkuntzarako, eta beste bat DBH-erako. Eta, pixkat, gero dana laburbilduko dugu. Gaurko helburua,
ikasegoera horiekin izango da, benetan zuek ikustea, osea, izatea eredu batzuk, eta eredu horien inguruko hausnarketa, ikasegoera horien inguruko hausnarketa bat egiten saiatuko gara artean, eta ia hausnarketa horrek gero laguntzen digun gure praktikan jarri behar ditugun gauzak errezago egiten, ez da, erobintzat hausnarketa batekin. Bai, ia oraingoan lortzen duten pantaila ikustea. Vale. Markoa badakizue, Kristinak oso ondo azaldu duen bezala, 6 ataletan dago nabaratuta, eta guk gaur jarri dugu metodologia aktiboak kokatu ditugu irakatsi eta ikasi atalean. Baina, hauek ez daude bakarrik irakatsi eta ikasi atalarekin lotuta. Konturatuko zarenez, azalpenak ematen noan aurre zerean, bezala, konturatuko zarete, Kristinak beste egunean ebaluazioaren inguruan esandakoarekin lotura zuzena daukala, momentuko feedbacka eta jarraipen zuzena agertzen delako, orduan ebaluazio atalarekin lotura dauka, eta beste alde ere, Asierrek kontatu zigunarekin lotura zuzena dauka. Metodologia aktiboak martxan jartzeko derrigorrezkoa dalako gure ikasleen konpromesua. Konpromesu hori da premisa bat honek funtzionatu ahal izateko. Eta hori ikasleen ahalduntzearekin dago lotuta. Baina, bueno, zentratuko dugu 3. puntuan, ikaskuntza eta irakaskuntzan. Eta hor, markoak eskatzen digu metodologia ezberdinak, irakaskuntza atalean metodologia ezberdinak ezagutzea, eta horiek gure testuingurura egokituta erabiltzea. Eta gainera, horrek erabiltzen ditugunean, modu esanguratsuan, zentzua duen modu baten, teknologia erabiltzea. Bai? Bestalde batetik, orientazioan egiten digu referentzia orain aipatu dudan horretara, ebaluazio horretara. Etengabeko jarraipena unean erantzun bat eman ahal izatea sortzen diren arazoak konpontzeko ikasleei laguntza hori momentuan ematea, eta egindakoaren inguruko hausnarketa bultzatzea. Bai, eta gero, berdinen arteko hemen ikaskuntza kooperatiboa jartzen duen horretan, elkar eragina pertsonen artean eraikitzen da jakintza, bai? Elkarrekintza horretan, eta talde lanarekin dago zuzenean lotuta hori. Autoerregulatutako ikaskuntzari dagokionez, ikasleak modu autonomoan lan egitera eta ikastera haien jakintza ezagutza modu autonomoan eraikitzeko gai izaten lagundu behar diegu, eta hortarako aukerak eta pistak eman behar dizkiegu. Eta gaurko hitzaldia hor kokatzen da. Naiz eta besteekin ere lotuta egon, irakaskuntza, ikaskuntza atal horrekin dago zuzenean lotuta. Beitu, hemen, ezta? Dago diapositiba. Eta gainera, ikaskuntza autonomoaz gain, denbora hartu behar dugu egiten dugun horren inguruan hausnartzeko. Eta eskaini behar diegu ikasleei aukera hori ere. Eta hori da metakognizioa, ezta? Pixkat norberan lan antolatu, atzera egin ahal izatea, hausnartu egiten ari garan horren inguruan, ero egin dugun eta ikasi dugun horren inguruan. Orain, definizio batzuk irakurriko ditugu. Ikaskuntza aktiboa, oro har, ikasleak haien ikaste prozesuan murgiltzen dituen irakasten metodo gisa definitzen da. Azken batean, ikaskuntza aktiboak eskatzen die ikasleei irakaskuntza jarduera esanguratsuak egin ditzatela eta egiten ari diren horren inguruan pentsa dezatela. Ikaslei irakaskuntza jarduera esanguratsuak egin ditzatela eskatzen badie, irakasleoi ikasleei ikaskuntza jarduera esanguratsua proposatzea dagokigu. Oso zaila dalako, guk olako ezer ez badiegu proposatzen, haiek egin ahal izatea. Batzuetan, lana izaten da aldez aurretik hori pentsatzea, baino egia esan, horrek egiten ekartzen du ikasleak haiek ikaste prozesu horretan engantzatzea, horri lotzea eta horrek areagotzen du motivazioa. Eta motibatuta daudenean ikasleak gure lana asko erresten da.
Eta hori argi dakagu irakasle garen guztiok, ezta? Gero eta motibatutago egon ikasleak, gure lana gero eta errezagoa da, eta haiek lortzen dituzten emaitzak hobeak dira. Eta beste alde, egiten ari diren horren inguruan pentsa dezatela. Eta zuetako asko koño zauzien pentsatzen, seguru ez daukagu astirik pentsatzen gelditzeko. Batzutan, eta hori horrela da, egunerokoak jan egiten gaitu. Nahi ditugu ez dakigu zenbat gauza atera aurrera, eta ez ditugu tarte horiek hartzeko egindakoaren inguruan, ebaluatzeko, ikasleek haien burua ebaluatu dezaten, prozesua diseinatu dezaten, ez dugu denborarik hartzen, ez? Temarioak itzelak dira, ez dakit zenbat gauza ikasi behar ditugun, eta ez dugu hartzen denbora, ez dugulako nahi, askotan kontziente gara, ez da? Baina ematen du, ez daukagu lastirik, bolak eramaten gaitula aurrera eta ezin dugula hori egin. Denbora hartu behar da horretarako, ze hori gabe oso zaila da ikastea, ez? Hausnarketan datza ikastearen zati handi bat. Eta beste bat. Irakasle, ikasle, ikasmaterial eta ikasle testu inguru komunikazioan oinarritzen diren prozesu interaktiboak. Ikasleen inplikazio arduratsua bultzatzen dutenak, ikasleak eta irakasleak aberastuz. Hori dira, definizio honen arabera, metodologia aktiboak. Eta oso interesgarria da, ez da, komunikazioan oinarritzen diren prozesu interaktiboak. Beitu, ikaskomunitateak adibidez, proposatzen dituenean bai talde elkar eragileak eta bai tertulia dialogikoak arrakasta ekintzak bezala, ekintza arrakastatxo esaten diote haiek, ez? Oinarritzen dute hori ikerketetan. Eta ikerketa horiek esaten dute interakzioan berdinen arteko eta besteekin egiten ditugun interakzio horietan, baina berdinen artekoak hartzen dute garrantzia handia, eraikitzen dugula gure jakintza. Eta eraikitzen dugula gure jakintza. Eta horrek emaitza akademikoak hobetu egiten dituela, giroaz gain. Ez? Ze elkarren arteko giroa ere horrela hobetu egiten da. Orduan, elkarrekintza une horiek ere proposatu behar dizkiegu, eman behar dizkiegu ikasleen eskura jarri behar ditugu olako momentuak. Ez? Gela haiek nun ikasleak zeuden bainaka ero binaka eta zeuden bakoitza bere zerari begira, bere liburuari ero kuadernoari begira, bukatu dira. Momentu batzutan, bakarkako lan batzuk egin beharko dituzte. Hori bai, inok ez du esate, zehartzen dugu dana la tremenda. Ez du esaten inork, ez dutela olako momenturik hartu behar. Baina interakzioa oso garrantzitsua da. Horrek esan nahi du, ikasleak euren artean hizketan daudenean lan baten gainean, ez daudela berbetan. Berbetan daude, baino jakintza eraikitzen ari dira, ikasten ari dira, eta hortako tarteak eskaini behar ditugula, eta gure lana askotan hortan oinarritu. Bueno, bi definizio hauek ikusita, honek ja ematen dizkigu pista batzuk ikusteko zeintzuk diren metodologia aktiboek dituzten ezaugarrietako batzuk. Ikasleak aktibo egon behar dira. Ardura hartu behar dute haien ikaste prozesu horren ardura hartu behar dute. Protagonismo bat hartu behar dute eta gauzak egin behar dituzte. Gauzak egin behar dituzte esaten dugunean, estrategia metakognitiboeri ere erreferentzia egiten diegu. Zaitxik ez, pentsa huen behar dabe egin duten horretan, egingo duten horretan, ikasten ari diren horretan, zergatik, zertarako. Estrategia metakognitibo guzti horiek nola hobetu dezaket nire jarduna ikasle aktiboek egiten dute. Aktiboak ez diren ikasleak ez dute egiten. Konprometituta egon behar dira beraien ikaste prozesuak. Gainera, berdinen arteko elkarrekintza, esan dugun bezala, bultzatu egin behar da, ez da? Elkarrekin eraikitzen dugu. Gure arteko eztabaidatik ero ikuspuntuak komunean jartzen ditugunean, denon artean joaten gara prozesu hori egiten. Eta besteak nirea aberasten dute, eta nik besteena aberasten dut. Elkarrekin eraikitzen dugu jakintza. Eta gainea,
Gainera, inguruarekin ere elkarrekintzan egon behar gara. Inguruarekin elkarrekintzan egotea da, eskolako paretak nolabait bota egin behar ditugula. Lehengo bota behar ditugu gure buruan ditugune pareta horiek, horiek dira saienak botatzeko, baina eskola kanporat proposatu behar dizkiegula gure ikaslei, egoera errealak haiek hortikan abiatuta jakintza eraiki dezaten. Eta guztienen helburua zein da? Ikasleek autonomia, pentsamendu kritikoa, jarrera kolaboratiboak, gaitasun profesionalak eta autoebaluaziorako gaitasuna garatzea. Haizu, hori da, hor zaudeten guztiok eta hemen gauden guztiok nahi duguna. Horixe da, gure ikasleentzat autonomia, kritikoak izatea, besteekin, elkarrekin gauzak egin ahal izatea, etorkizunean lan modu duin baten bizitzea ahalbideratuko dien lan bat egin ahal izatea eta gainera lan horretan gustura egotea, eta haien buruan, haiek egindakoaren inguruan hausnartu dezaten, hobetzeko, bereien praktikak hobetzen joateko. Hori zuek danok nahi dozue, guk danok nahi dugu, eta ikasle guztiek behar dute. Hori beharko dutelako haien bizitzan garapen osasungarri eta on bat izateko. Bai, lehen ezaugarri horiek ikustea, geldituko naiz gauza batean, ez dakit atzo ebaluazioko saiotan egon zinatenok, beste gauza bat aipatu zuten, eta saiatuko naiz justifikatzen zergatik egin dudan nik sailkapen hau. Beitu, metodologia aktiboen inguruan hainbat proposamen daude. Izena dute, izena gainera egiten du errezago gero taltzeko, fijatu gaitezen zerbaitetan gure buruan fijatzeko izena ematen diogu. Bai. Baina, gauza askori esaten zaio gaur metodologia aktiboa. Baina metodologia batek hartu behar du irakaskuntza prozesu osua bere gain. Bai? Eta orduan, badaude hainbat lan egiteko modu, gaur egunean erabiltzen direnak eta oso modan daudenak, eta onak direnak, batzutan metodologia bezala definitzen ditugunak. Baina adibide bat jarriko dizue. Flipped Classroom. Metodologia aktiboa da? Segunta nola erabiltzen dugun. Guk egin dezakegu metodologia aktibo baten barruan, Flipped Classroom sistema erabili. Baina nik egiten badut, ariketa ikasleei bidali etxera bideo bat ikusteko azalpen batekin. Lagungarria egongo zaiz, seguru, galdera batzuk egiten badizkiet, konturatuko naiz, klasea prestatu ahal izateko, zer ez duten ulertu eta horretan zentratu ahal izango naiz. Bai? Gainera beste bentaja handi bat daukat. Gaur ez da eztabaida, ia etxean zelan egin dituzten ikasleak ero ez, hori beste egun batera utziko dugu. Baina, Flipped Classroomekin, ikasleak, adin batetik aurrera, guztiz modu autonomoan egin dezakete etxean egiteko lan hori, egin behar duten lan hori, baina gero gelan dituzten zalantzak eta lan egiten dute, eta gu hor gaude hortan laguntzeko. Orduan, gurasoeri etxeko lanak kentzen dizkio. Hortaz, Flipped Classroomek egiten digu aportazio on bat. Baina, eskolara iristen direnean azalpen hori entzun da gero, guk jartzen diegun tarea baldin bada, ariketa deskontestualizatu bateria bat, betetzea bakarka, posible dana. Flipped Classroomekin hori ere egiten da, eta hobetzen du prozesua, baina ez gaude metodologia aktibo bat erabiltzen. Berdina bertatzen da, ikasketa kooperatiboarekin, talde elkareragileekin. Horiek lagunduko digute zalantza gabe, inongo zalantza gabe, ikasleen arteko interakzio hori hobetzen. Eta talde lanean aritzen ikasten, elkarre errespetatzen, elkarrekin gauzak aurrera ateratzen, baina proposatzen dieguna aurrera ateratzeko izan daiteke berriro ariketa deskontestualizatu bateria bat. Orduan, ez dago metodologia aktiborik.
Eta gamifikazioa berdina. Gamifikazioak esaten dizu, nola joango diren aurrera egiten. Ikasle guztiak motibatutagoak egongo dira gamifikazioa erabiltzen baldin badugu. Baina horrek ez du esan nahi metodologia aktibo bat erabiltzen ari garela. Eta gero honen inguruan apuntetxo bat. Kahoot supermotibagarria da ikasleentzat. Danentzat ez, aurreko hitzaldian batzuk idatzi zuten txatean, eta arrazoia zuten, inoiz hor gogoiko postutan egoten ez zien egintzat, gogorra izaten da. Baina hori ez da gamifikazio. Hori ez da ezer gamifikatzea. Eta hori ere argi eduki behar. Eta metodologia aktiboek egiten dutena da, jarri ikaslea zentroan, zerbait proposatu egiteko, eta aukera eman, modu autonomoan irakaslearen gidaritzapean eta jarraipen zuzenarekin, etengabeko feedback horrekin, zerbait sortzeko, ekoizteko. Bai? Eta beste hirurak, horregaitik ez ditut kokatzenik metodologia aktiboetan. Eta 3 adibide jarri ditut. Proiektuetan oinarritutako ikaskuntza, erronketan oinarritutako ikaskuntza eta aprendizaje servizio deritzona. Horiek bai hartzen dute, hasieratik bukaerara prozesua eta testuinguru oso bat, ikaskuntza testuinguru oso bat eskaintzen die ikasle. Uste dut luzatzen ari naizela. Bale, orduan, dagoeneko hauek pixkatia esan da daude. Honek ezaugarri hauek edukitzea gure lanean, ze ondorio izan behar ditu. Ikaslei ikasegoera kontestualizatuak aurkeztu behar dizkiegula. Gainera, talde lanerako aukera eman behar diegu. Mundu errealarekin lotuta daudenak. Mundu erreala gelara, eta gela mundu errealera garrantzitsua da ere. Ikasleak paper aktibo bat eduki behar du, eta irakasleak gidatu egin behar du. Dagoeneko Google da dana dakina. Irakasleok badakizkigu gauza batzuk eta ondo dago. Baina lagundu behar diegu, ezin diegu guk hori, ezin da izan eskola jakintzaren transmisio toki bat. Bai? Beste zerbait bihurtu behar dugu eskola. Eta honek eramaten gaitu, Blumen taxonomiara. Hau da, 2001ean moldatuta ja, Blumen taxonomia, eta hemen agertzen zaizkigu 6 pentsamendu mota, egiteko mota ezberdin. Gogoratu, danok dakigu zer den gogoratu kasu honetan ez du berak lotzen ulertzearekin, gogoratze hutsarekin, ulertu testu baten oinarrizko ulermena galdera batzuk erantzuteko, aplikatu, gogoratzen eta ulertzen dugun hori, nunbaiten aplikatu, testuinguru berri baten aplikatzen dugu, analizatu, gauzak beste modu batean ja, ulermen sakonarekin dago lotuta, ebaluatu gure jarduna, gure egiteko moduak, modu kritikoan ikusten ditugun beste gauza batzuk ere, ebaluatu egiten ditugu, arrazoiak eman, hori defendatzeko ero ez defendatzeko, eta sortu. Sortu beti ez da izan behar zerotik, sortu izan daiteke dagoen zerbait. Naztu, eta berria egin, guk zerbait aportatuta modu berri baten aurkeztu, ero modu berri baten eraiki, ero zerotik zerbait berria sortu. Eta hemen, aipatzea gustatuko litzaidake, askot kontutan eduki behar dugula, ataza bat, jarduera bat, ikasegoera bat, proposatzen diegunean ikaslei, komeni dela proposatzea, a non-Google question. Hau da, Googleek erantzun zuzena, eskaintzen ez duen atazaren bat. Ze gauza ez da sortzea izan daiteke, galdera baten informazioa bilatu Googleen, eta hortikan konklusio batzuk atera, eta zerbait sortzea, gauza berri bat sortzea. Ez? Guk, pero nik behintzat, ikaslean nintzenean, akordatzen naiz, lan bat agintzen ziatenean egitea, asko jota entziklopediako normalean, entziklopedian aurkitzen nuen horren laburpen bat egiten nuela, eskuz kopiatu behar zelako, eta lan handia zelako dana ezin zan kopiatu. Eta gaur egun Googleen errezagoa da, ez da? Kontrol-C, Kontrol-V besterik ez dugu egin behar. Guk lana proposatzerakoan hori kontutan hartu behar dugu.
Metodologia aktiboa eta ikasleak benetan aktiboak izan behar baldin badira, ezin da haien lana izan, joan, zerbait bilatu eta zuzenean guri entregatu. Bueno, hemen, badakit ez duzuela ikusten, baina, bueno, ez daukago astirik eta helburua ez da hau dana azaltzea hemen. Hemen daukazue lotura, askotan zaila egiten zaigu, eta orduan Blumen taxonomiaren azalpen txiki bat, hitz gako aditz eta galdera posibleekin. Eta horrek bai laguntzen digu asko, irudikatzera ze jarduera mota lotzen dan bakoitzarekin. Bai? Zer bakoitzarekin. Bai, goazen kontu zibiltzera. Gorenak egiteko, ebaluaziorako, sorkuntzarako, analizirako aukerak eskaini behar dizkiegula gure ikaslei, ez du nahi esan, ez dutela ezer gogoratu eta ulertu behar. Bai? Baina gure jarduna, haiei proposatzen dizkiegun ikasegoera horiek, ezin dira hortara mugatu, hortik gorago joateko aukera eskaini behar diegu. Bai? Eta bueno, amaraunan daukazue, hau, eta ia danon artean lortzen dugun amarauna zerbait erabilgarria izatea eta gauzak partekatzeko balio izatea. Vale. Eta orain batzuk esango pentsatuko duzue, bueno, hau da hemen hizketan, eta honek ze zerikusi daka digitalizazioarekin. Claro, pedagogiaz hitz egiten ari naiz etengabe, ezta? Bueno, metodologiaz. Bueno, metodologia aktibo hauen implementazioari zen ekarpenak egiten dizkio digitalizazioak, errestu egiten du, ezta? Edozein testuinguru gelara ekarteko aukera eskaintzen digu, dana dagolako gure ordenagailu horretan. Ikasleak ere, beste ikasle batzuk ere gelara ekartzeko aukera ematen digu, bai? Eta gero baliabidetan aurkeztuko dut minutu baten itu, adibidez, Toki eta momentu ezberdinetan, ikasleak talde lanean eta elkarrekintzan aritu ahal izatea. Hori ekarri du, ezta? Eta pandemia garaian, etxera joan ginean lanera, nahikoa ingenduan, ez da lan handia ingenduan, baina ez dakit zuen ikastetxetan gertatuko zen, igual zuenetan ez, baina, momentu bat eta zenbait tokitan gurean gertatu zen metodologia eta pixka talde batera utzi eta beste mota bateko ariketak, ez da, pedagogikoki atzera pauso bat eman zela. Eta behitu, teknologiak, talde lana eta elkarrekintzarako aukera pila bat eskaintzen dizkigu, nahiz eta bakoitza bere etxean egon. Edozein tokitatik, oporretara doanean ikasle bat ere, badaukagu berarekin elkarrekintzan aritzea, eta beraren jarraipena egitea, eta bere ikasleekin harremanetan egitea, jartzea elkarrekin lan egin alizateko. Informazio anitzetara ematen digu sarbidea. Formato ezberdin anitzetan askotan edukia sortzeko aukera ere ematen digu. Sortutako eduki horiek partekatzeko eta komunikatzeko, eta partekatze eta komunikatze horretan infinitora iristeko aukera eskaintzen digu. Irakasle hori lehen azaldudan bezala, jarraipen zuzena eta uneko retroalimentazioa eta pertsonalizatua dena ematekoa, beti ere limite batzukin danok behar dugu denbora gure bizitzarako eta aisialdirako ere, ezta? Eta ikasleak haien ikaste prozesuaren inguruko erabakiak hartzeko, ezta? Modu malgu batean. Nola egingo dut, nola ez dut egingo, nondik bilatuko dut, zer sortuko dut, zer erabiliko dut sortzeko. Bueno, ikusten duzuenez, ero ez dakit ulertarazi dudan, ero ondo azaldu deten, digitalizazioak ekarpen handia egin aldi hori, bai? Eta onarte izan da teoria. Ero pixkat, nondik nora zer diren metodologia aktiboak eta ze implikazio eduki beharko lituzketen gure egunerokoan. Eta orain pasatuko naiz ikasegoeretara, bai? 3 ikasegoera aurkeztuko ditut, esan bezala, eta hoiekin batera ikasegoerak ebaluatzeko errubrika bat aurkeztuko dut. Goazen ikustera, ia gai garen denon artean hauek aztertzeko pixkat. Gero, ataz ere honen inguruan izango da, mesedez, interesgarri izatea espero.
Bueno, haur hezkuntzakoarekin hasiko gara eta negua Bibaldirekin ikasegoera aukeratu dut. Yolanda Castrok egina da, eta Yolanda Castrok daka oso blog interesgarria, Los Peques de mi cole. Eta, bueno, Los Peques de mi cole gero baliabidetan ere badago, hemen dago lotura, baina gero berago ere bai, aurkezten ditu hainbat proiektu, hainbat webquest, hainbat ikaslekin egindako lana, proposamen didaktikoak, eta teknologia txertatzen du. Adibidez, programazioa nola modu esanguratsu baten, baina deskonektatuta landu daitekeen ikasle txikiekin, errealitate handitua ere erabiltzen du, eta gauza hon bat dauka. Dituen gauzak igo egiten ditu, grabatu egiten ditu bideoan, eta gero igo egiten ditu. Orduan, ez duzu bakarrik berak idatzitako hausnarketak berak ze proposatzen duen, eta pixkat materialak ikusten, baizik eta gero gelan nola gauzatzen den. Orduan bai animatzen zaituztet, aurre hezkuntzan ari zaretenok lanean, kuskuseatzen pizkat blog horretan. Bueno, kasu honetan, ikasegoera webquest baten aurkezten du. Webquest bat da pizkat arazo egoeretan oinarritutako zerbait, beti daka estruktura berdina, blog horretan pixkat begiratzen baduzue konturatuko zarete zein den estruktura, erreza da, eta formato digital honetan aurkezten du. Bai? Eta 4 urteko gelarako da hau, eta erronka izango da, ezagutzen joango diren pertsonaia baten izena asmatzea. Bai? Pertsonaia baten izena asmatzea. Orduan, hasiko dira, Bibaldiren negua, 4 urtaroen negua entzumenak egiten, audizioak egiten, ezta, horren inguruan hitz egiten, sentimentuak zer ekartzen diren burura, zer ez, horrekin hasiko dira, eta bapatean pertsonaia izkutu horren gutun bat iritsiko da gelara. Iristen denean gelara, konturatuko dira ez dagoela letrarik. Daudena da QR kodeak. Orduan, taldeka ikasleek irakurri beharko dituzte QR horiek, QR horietan neguarekin lotutako argazkiak agertuko dira, eta gero, taldean denen artean, adostasun bat bilatuta, idatzi beharko dute zer den haiek ikusitako irudi horietan zegoena, eta gero aurkeztu egin beharko diete bere gelakidei. Bakoitzak edukiko du hau ulertzeko modu bat, ez? Bere jakintzatik eta esperientziaretik egingo du, honen inguruan hausnartuta, ebaluazio bat. Nik, eta hau haur hezkuntza LH eta DBH-erako proposatzen dut, proposatzen dizuet zer bat, errubrika bat. Errubrika hau dago European Schoolnetek duen etorkizuneko gelako proiektutik egokituta pixkat eta euskeratuta, bai? Eta guk gure eskolan erabiltzen dugu hau proiektuak ebaluatzeko. Proiektu bat egiten dugun bakoitzean, gelan jartzen dugu, martxan jartzen dugu, eta gero egiten dugu ebaluatu. Eta joaten gara hemen kokatzen eta hobetze proposamenak egiten. Danon artean, ikusiko dugu. Dakit txikia ikusiko duzuela, baina uste dut lotura jarri dizuela txatan, eta hortikan ikusi dezakezue zuen pantailan handiagoa. Behin irekitzen duzuenean, mesedez, utzia handian, ze bi ariketatxo egiteko erabiliko dugu orain, bai? Orduan, begiratzen dio arazo errealen konponketari. Hor, lehenengo da ez dago arazorik. Bigarrena, bai, arazo bat badago, eta arazoa konponduen behar da. Hurrengoa, mundu konpondu behar duten hori, eta hurrengoa da, mundu errealeko arazo bat konpondu behar dute, baina gainera konponketa hori, ere euren proposamen hori, ez, aplikatu egiten da. Aplikatu egiten da. Beste bat da, elkarlana. Bat eta bi, banaka, binaka egiten dutela. Hirugarrenean, taldeka egiten dutela, eta lanak ardurak banatu egiten dituzte. Laugarrenean,
erabaki garrantzitsuenak elkarrekin hartzen dituzte, adostu egin behar dituzte taldean. Eta azkenekoa interdependientea da. Lana ondo irtetzeko denen lana kontutan hartu behar da eta beharrezkoa da. Elkarrekin egin behar dute lan benetan. Ikusten duzue, mailakatze honetan, ikasleen artean ematen den interakzioa gero eta aberatsagoa izan behar dela. Bai? Eta, ze hemen bai kontutan hartu behar dugu, esaten dugunean talde lana bidaltzen dugula, ikasleak banatu egiten dutenean lana, eta bakoitzak zati bat egiten duenean, eta gero dana, tipitite basta bestean atzian ipintzen da benean, interakzio handirik ez dago. Bakarrik erabakitzerakoan bakoitzak zeatal egingo duen. Bai? Ez dago benetazko talde lanik hor. Gero, IKT-en erabilerari dagokionez, ez dute erabiltzeko aukera bat dute, egiten den IKT-ren erabilera hori, jakintzaren eraikuntzan, ezagutzaren eraikuntzan laguntzen du, esanguratsua da, bai? Eraikitzeko, laugarrenean, eraikuntzarako ezinbestekoa da, IKT-ak erabiltzea eskaintzen dio aukera bestela egin izango ez litezkeen gauza batzuk egiteko, eta bukaerakoa ikasleek zerbait diseinatu egiten dute, ekoiztu egiten dute azken produktu hori. Produktua esaten dugunean, ez da zertan izan behar ikutzen den zerbait. Bai? Izan daiteke, balen esan dugun bezala, informe bat egin, poema bat sortu. Komunikazioaren egokitasuna. Komunikazioa hitz egiten dugunean hemen, ez gaude elkarrekintzaz hitz egiten. Ez gaude ikasleen arteko elkarrekintzaz, ero ikasle irakasle eta hoien arteko elkarrekintzaz hitz egiten. Gaude, azken produktu hori nola kanporatuko dugun, noraino bidaliko dugun, zer egingo dugun horrekin, nola komunikatuko diogun, o gelakidei nola komunikatuko diogun, ero eskola komunitateari nola komunikatuko diogun, ero kanpoko eragilei nola komunikatuko diogun. Bai? Orduan, ez dago komunikaziorik, tale lengua, egiten dugu eta antxe gelditzen da. Komunikazioa zabala eta multimodala da, bai komunikatzen da, eta gainera ekoizpen hori egiten da, bai igual audio baten, eta bideo baten, ero beste batek idatziz, ero beste batek poster baten bitartez. Ikasleak, hirugarrenean ja, beraien tesiak frogatu eta evidentziak aurkezten dituzte, ikertu egiten dut eta ondorio batzuk ataratzen dituzte, eta hoiek dira komunikatzen dituztenak, hori egiteaz gain hurrengoan, ja, komunikazio horretan entzulegoan hori izango den aurre ikusten dute eta haiei zuzentzen zaizkie realitatean. Eta hurrengoan berdina, ikasleen bere tesia frogatzen dituzte, aurkeztu behar dituzte, eta entzulego konkretu bat zuzentzen zaizkio. Bai? Osea, que 4 eta 5 hor antzekoak dira. Gero, ezagutzaren eraikuntzan, lehenengoan ez da beharrezkoa, egongo ginake Blumen taxonomia horretan beko zatietan, piramidean oinarrian. Bigarrenean ja beharrezkoa da zerbait eraikitzea. Hirugarrenean duten helburu nagusia hori da, ez? Ezagutza eraikitzea. Hurrengoan, eraiku duten ezagutza hori testuinguru berri baten aplikatzeko aukera eskaintzen diegu, eta azkenekoan gainera eraikitzen duten ezagutza hori disiplina artekoa da. Eta horretaz ere asko ari gara entzuten azken aldian, ezta? Proiektu globalizatuak, ikasegoera globalizatuak, disiplina artekoak, eremuak, ez dakit zer. Bueno, hori izango litzateke gorenean dagoena, ezta? Eta gero autodisziplina. Gaur egun, itzuli beharko bagenu hau, ez genuke autorregulazioa esango genuke. Baina, bueno, guk hau ja dagoeneko 2 urtetan gaude erabiltzen eta momentu hartan autodisziplina jarri nahi. Proposatzen zaien, epe motzera bada, proposatzen zaien jarduera, ikasegoera, motza baldin bada, eta gainera ikasleek ez baldin badituzte, ez ebaluazio irizpideak, ez ze helburuekin egiten ari diren hori, egongo litzateke lehenengoan. Hurrengoan, ja, pixka luzeagoa da, eta gainera ikasleek aldez aurretik dakite hori. Hori oso importantea da,
hausnarketa, orain arte metakognizio, hausnarketa, autonomia hitz egiten ari ditu gara horretaz, eta honek pixkat ja hau horri begira da, ezta? Ezagutzen ditu. Hurrengoan, ez bakarrik ezagutu, baizik eta horien arabera ematen diegu aukera eta denbora haiek beraien lana planifikatzeko. Eta atzera egiteko, eta begiratzeko, eta azkenekoan, atzera egin dezakete ikasleak etengabe ematen dien feedback horrekin eta haiek egiten duten hausnarketa. Badakit, orain kriston txapa eman detela, hau ez dela horren erreza ulertzeko, hurbilpen bat da, bai? Hor geldituko zaizue, eta orain saiatuko garena da, berriro bibaldira etorrita, gogoratu, ikasleek jaso dute gutun bat, gutun horretan ez dago letrarik, QR kode batzuk irakurri dituzte, QR kode horietan argazki batzuk ikusi dituzte, denen artean erabaki dute zer den ikasi duten hori eta idatziz jaso dute, eta gero aurkeztu egingo diete gainontzeko taldekide. Bueno, zera galdetu nahi dizuet. Orain ikusi dugun taula horren arabera, errubrika horren arabera, ebaluatuko dugu IKT-en erabilera. Proposatzen den jarduera horretan, ea nolakoa den egiten den IKT-en erabilera. Horretarako QR kodea irakurri mesedez, edo menti.com era joan, eta kodea sartu. Kodea sartzerakoan hor utxune badago, baina bera jartzen du makinak, ez jarri utxunea. Zenbakia da, 7, 5, 4, 5, 6, 7, 4. IKT-en erabilera. Gogoratu, lehenengoa da IKT-ak ez dituzte erabiltzen, bigarrena IKT-ak erabiltzeko aukera dute, hirugarrena IKT-ak modu esanguratsuan, ja kontestualizatu batean, hurrengoan IKT-ak derrigorrezkoak dira ezagutzaren eraikuntzarako, eta azkenekoan IKT-ekin zerbait sortzen dute. Uste du? Ja? Bueno, ikusten duzue hor gehiengoak 3 jarri duzuela. Bueno, 4an ere badaude batzuk, 2an gutxillo. Vale. Bueno, nik ere 2 eta 3 artean kokatuko nuke. Eta 2 eta 3 artean kokatuko nuke, egia da IKT-ak erabiltzen dituzte, eta IKT-ek aportatzen diote zerbait. Jakintzaren eraikuntzari. Baina, argazki horiek entregatuta ere, aportatuko liokete. Naiz eta QR kodea ikusi eta pantailan ez ikusi, papelean entregatuta ere, lana egin ziteke berdin, bai? Hora, kasu honetan, nire ustez, zer dan aportatzen diona IKT-ak ezagutzaren eraikuntzari? Motivazioa. Eta bideoa ikusten baduzu, konturatuko zarete, motivazioa gehitzen diola, bai? Oso ondo. Ze azkenean, hortik ez da ezinbestekoa, ez da, ze ordezkatu dezakegu papelagatik, ez da? Bueno, orain, hau izan da aurrezkuntzako proposamena. Bai aurrezkuntzako eri, bai gomendatu nahi dizuet blog hori. Seguruatik zuek ezagutuko dituzue beste gauza pila bat, egokisak direnak ere, baina bueno. Berak bai blog honetan bai agertzen da IKT-ak txertatuta eta gauza batzuk teknologiarik gabe pasatu zaizkit. Nola landu daitezken, bai? Eta modu signifikatibo baten, osea, ondo egin da. Vale. Bueno, lehen hezkuntzara joango gara, eta kirolaren soinuak.
Gero, osorik nahi baituzu ikasegoerak ikusi, klik egin da, aurkezpenean Moodleen topatuko duzue, egin dezakezue. LH, bueno, horren egilea Sergio Fernández Cebrián da, eta bera musikako irakaslea. Eta dago pentsatuta 5. mailara. Ikasegoeren horretan ikasleak egin behar dutena da, parkatu, aldatu nun, gorputz heziketa eta kiroletako tresnak erabilita, ikasleak taldeka haiek aukeratutako abesti batentzat akonpainamentu musikala sortu eta ekitaldi baten aurkeztu. Hori da ikasegoera guztia. Eta ikas jarduera baten zentratuko gara. Ikasegoera honen barruan dagoen ikasegoera baten. Ikasegoera da, hau da gure soinua. Bai. Ikasleek dagoeneko gelan abesti bat aukeratu dute eta aldaketa batzuk egin dizkiote eta instrumentalizatzeko, abesti hori instrumentalizatzeko proposamen batzuk egin dituzte. Eta orain, ariketa honetan, egin beharko dute abestia grabatu eta gorputz heziketa berriro, ez dakit zer gertatu da. Badakit galtzagorriak ez dile existitzen, baina zehose paso bat. Eta kiroletako tresnak erabiliko dituzte horren akonpainamendura. Orduan, jarduera pausoz pauso. Irakasleak gogoraraziko die not flight nola erabiltzen den. Gero, hor jarri beharko dute eurek aukeratu altako abestian partitura eta moldaketak egingo dituzte bertan. Behin hori musikatuta dagoenean eta partitura prest MP3-ra pasatuko dute, eta MP3 grabatu eta MP3-ra pasatu, eta gero horrekin gorputz heziketako materialak hartu eta perkusioa antolatuko dute. Nola egingo dioten akonpainamentua perkusioarekin. Orduan, aldez aurretik eukiko dute ebaluazio errubrika eta ezagutuko dituzte zeituk diren helburuak eta zer egin behar. Bai, hori da egin beharreko, hori da proposatzen duen jarduera. Eta orain, galdera, berriro, esan dizuet lehen irekite eukitzeko mesedez errubrika hori hor beste pantailatxo batian, mesedez, errubrika hori erabilita, galdera da. Zein ataletan, zeirak ez daude, arazo errealetan konporketa elkarlana ikaten erabilera komunikazioa, zeinetan ematen dion, egiten duen autoevaluazioan, Sergio puntuaziorik baxuena berak proposatzen duen jarduera horri. Bai, horietako zeinetan ematen dion puntuaziorik baxuena berak proposatzen duen ikas jarduera horri. Hortarako mentira joan, eta hor daukazue kodea 6216994. Ikusten duzu zuen erantzuna, zuen erantzunen arabera, gehiengoak ikaten erabileran ematen uste duzu eman diola puntuazio baxuena. Bado egotzen arazoen konponketari erreferentzia egiten diona. Elkarlana oso gutxik aukeratu dute eta komunikazioa ere taldetxo batek, bai? Orain erakutsiko dizuet, berak autoevaluazio egiten dute. Bale. Berak ondo baloratzen du, orokorrean,
IKT-en erabilerari dagokionez ematen dio altuena, eta ematen dio altuena moldatu egiten dut, erabiltzen duelako zerbait berria sortzeko, IKT-ek erabiltzen ditu zerbait sortzeko, moldatu egin behar dute, ezagutzaren eraikuntzan moldatu egin behar dute, partitura musikatu egin behar dute, asmatu behar dute nola izango den egingo duten akonpainamentu, perkusiozko akonpainamentu hori, eta grabatu egiten dute, eta gero horrek ematen di aukera zabaltzeko, nahi dute esan, badago IKT-en erabilera esanguratxo bat, IKT gabe ezin izango lituzketo horietako gauza batzko egin, eta arazo errealen konponketan ematen dio puntuazio bajuena. Eta berak esaten du, musikarekin lotuta dauden hainbat gauza, ez daude bizitza errealarekin lotuta. Eskerrak bizitza errealak eta egunerokoan musika daukagu, bestelan gure bizitza askozaz tristeago izango litzake, ezta? Orain, berak proposatzen duen arazoari buelta bat emango diogu. Imaginatu, esaten dugula, ikasturte bukaerako emanaldirako ikuskizun bat prestatu behar duzue. Eta jarduera hau horretarako proposatzen baldin bada, bapatean arazo errealen konponketan bostera joango litzateke. Beti atera behar dugu denean bost, guk proposatu ditugun ikas jarduera guztiak egon behar dira hemen beti gorenean denean? Ez, baina bai saiatu behar gara, ikasturtean zehar duda gabe eta trimestrean zehar asko hobeto, guztietan gorena eskatzen duen ero eskaintzen duen hori proposatzea, gutxienez behin. Eta honek balio digu hausnartzeko pixkat gure praktikaren inguruan, ezta? Ikusi zer proposatzen dugun eta hobetzeko bide bat bezala, ez gure burua juzgatzeko ero fustigatzeko, ez. Horrek ez gara mata. Da, saiatzeko gero eta gauzak gero eta hobeto. Eta bigarren hezkuntzakoa azkena da, Bigarren hezkuntzakoa. Ureztatze, uren kontaminazioa. Bai? Juana Eskalona Fernandezek idatzia da, eta DBH bigarren mailarako dago pentsatuta. Orduan, landa testuinguru batean martxan jartzeko pentsatuta dago, berak horrela egiten du landa inguru batean, eta ikasleen egin beharrekoa hau da. Detergenteak eta ongarriek uretan sortu dezaketen kontaminazioaz jabetzea, arazoari irtenbide bat bilatzea, eta produktu horiek eskaintzen dituzten onura berdinak, eskainiko dituzten beste produktu ekologiko bat, ekoiztea eta saltzea. Eta kasu honetan, ikasegoera honetan barruan, aukeratu dudan jarduera da, etxean egindako detergentea ekoiztu. Dagoeneko ikasleak dendatan saltzen diren, azkar nabil denboragatik, ikasleak dendatan saltzen diren detergenteen etiketak eta konposizioak aztertu dituzte, hori ja honezkero eginda dago, eta ureztatzeko erabiltzen den uretan sortzen dituan kalteetaz jakitun dira, ohartu dira horretaz. Orain, etxean egindako detergentea ekoiztu eta salmentarako prest utzi behar dute. Hori da oraingo jarduera. Eta hori egiteko, aldez, haien lana ebaluatzeko erabiliko duten kontrol zerrenda bat sortuko dute, taldeka urari kalte egiten dioten osagarrien ordezkoak aurkituko dituzte, ikerketa bat eginez, urare kalterik egingo dioten detergentea ekoiztu, produktu horiek nola txertatu ditzazketen formula berrietan pentsatu behar dute, ez kontaminatzeko eta detergenteak onura berdinak egiteko, hau da garbitzeko, ekoiztu eta enbasatu egin beharko dute. Eta haiek aukeratzen duten aplikazio bat erabilita etiketak sortu. Eta bide guzti honetan edukiko dute irakaslearen jarraipen zuzena. Bueno, oraingo honetan ez dut jarri URLrik eta zuzenean emango dugu erantzuna. Horreri erreparatuta,
denetan sortzen du, eta hau ere nik aldatu nun. Batzutan dago 4, ze 4 da topea eta bestetan 5 delako topea beste atal batzutan. Hauek denetan lortzen du gorena, bai, puntuazio gorena. IKT-en erabilera oso esanguratsua da. Bai, ikerketa bat egin behar dutelako, erabakiak hartu behar dituzte, eta gainera gero diseinatu behar dituzte zerak, etiketak, bai? Eta sortu behar dituzte etiketa horiek. Arazoa erreala da, eta gainera ikasle horientzat gertukoa, elkarlana beharrezkoa da, eta gainera batek egiten duenak bestearen emaitzan ondorio zuzena dauka, denen artean atera behar dute. Komunikazioa jarduera honetan etiketetan egongo litzateke, etiketen diseinu horretan eta zer jarri behar duten informazioa txukun ematen eta gero salmentarako emango dien horietan, orduan, zeintzuk dira hartzaileak balizko erosle horiek, ezta? Baina gainera hartzen baldin badugu ikasegoera osoa kontutan, horrek badauka, gero salmentarako prozesu guztia egin behar dute, ezta? Zabaldu, difusioa egin, publizitatea egin eta hori dana, eta autodisziplina. Kasu honetan, irakasleak feedbacka ematen die, baina haiek ere badute hausnartzeko bidea, eta gainera aukeratu egiten dute zer izango dan, eurak bereien lana nola ebaluatuko duten, ezta? Eurek egiten dutelako hasieran kontrol zerrenda. Eta bueno, honekin, diapositibak aurrera egitea nahi baldin badu. Baliabideak. Bueno, baliabide oso gutxi jarri ditut hemen, baliabide guzti hauetan aurkituko dituzu ikasegoerak, alde batetik amaraunak funtzionatzea danon eskutan dago, guk igotzen baldin baditugu, guk partekatzen baldin baditugu, gure ikasegoerak bertan denentzat aberasgarria izango da. Beste alde batetik, etorkizuneko gela, aula del futuro, ikuspegiarekin osatutako ikasegoerak bilatzaile badago hor, Los Poques de Micole, lehen ere aipatu dut, Future Classroom Lab Learning Scenarios hori da Bruselasekoa, baliabide asko hor inglesez daude. Teaching Europeana da, Europear proiektu bat, Europar ondare kulturala pixkat gordetzeko eta hola, eta hor ere badaude ikasegoerak eginda horrekin lotuta, artearekin, literaturarekin, historiarekin, gehien bat. Bueno, asmakizun batzukin eta, baina gehien bat horrekin dago lotuta. Eta e-twinning. E-twinningen, bueno, badaude ikasegoerak. E-twinning da plataforma bat, nun egin dezakegun lana, Europako beste ikastetxe batzuekin, ez? Ikasleekin, irakasleiri ematen digu formaziorako aukerak daude bertan, teknologia guztiz txertatuta dago, eta proiektuka egiten da lan. Eta badaude proiektu adibide batzuk, ero kit batzuk hasieran horrekin egiteko. Orduan, bueno, gomendio hauek ikusten dizkizue. Eta bukatzeko eta laburbilduz, metodologia aktiboekin lan egiteko gure ikaslei errealitatera lotuta dauden ikas jarduera esanguratsuak, oinprisaekan, batzuetan ez daukitzen. Lotuta dauden ikas jarduera esanguratsuak proposatu behar dizkio. Non besteekin elkarrekintzan komunikatuko duten produktu bat ekoiztuko duten. Uste dut, esaldi honek gaur transmititu nahi izan dudana, pixkat borobiltzen duena eta laburtzen duena. Espero duzuen interesekoa izatea, badakit gauza asko izan direla, denak ez dira batera ezin dira irentsi, baino espero dut behintzat ideia batzuk hartzeko eta gauza batzuk argiago ikusteko balio izana. Eta orain Kristinarekin uzten zaituztet berriz.
Bueno, kaixo berriz ere, orain tokatzen zait azaltzea zertan datzan atasa. Atasa hau burutzeko beharko dugu ikas egoera bat. Aukeratu behar duzu ikas egoera bat, izan daiteke zuena, zuen gelan martzan jartzeko daukazuena, ikastetzekoa edo arratek eskainitako baliabideen artean aukeratzea. Beti, ez bada zuena, aitortza egin behar duzue, aitortu behar duzuen norena den, bai? Hori zaindu behar dugu, zein den iturria, zelako, partekatzeko esarpenak eta hori guztia. Behin daukagula ikas egoera hori, aurkezpenean ikusi dugun errubrikarekin aztertu behar dugu. Saiatu behar dugu ebaluatzen ikas egoera hori. Hortik ateratzen ditugun ondorioak eta hobekuntza proposamenak grabatuko dituzue podcast batean. Podcast bat grabatzea badirudi dela oso gauza handia, baina askotan egunero egiten dugu, WhatsApp hartu eta idatzi beharrean podcasta grabatzen dugu beste modu batez esan, audioa grabatzen dugu. Beraz, ez izutu, ez da horren besterako. Kit digitalean izango dituzue hainbat baliabide modu errezean grabatu ahal izateko podcasta. Eta gero podcast hori zertatu behar izango duzue zuen portfolio digitalean. Baina horrez gain, ondo legoke ikas egoera hori zertatzen baduzu ere bai. Horrela, saretze hori bagoaz handitzen eta guztiok ikasi ahal izango dugu eta material horiek partekatzen baditugu, izango da aberasgarria guztiontzat. Betiko moduan, badakizue atasa igo behar duzuela Moodle-gunera eta gero Twitterren eta Amaraunan partekatu ahal duzuela. Eta orain, galderen txanda izango da, eta, usten ditugu betiko moduan 5 minutu galderak egiteko eta berehala bueltatuko gara galdera horiei erantzuteko. Mintxe arte. Hasiera batean egon dira galdera batzuk arazo teknikoengatik eta, baina hori ja konpondu denez, joango gara harira. Lehenengo galdera luzatuko diodana arrateri da, ze desberdintasun dagoen arazo egoera eta ikas egoeraren artean. Bai, orain arte arazo egoerak proposatu behar genizkien ikasleei, eta arazo egoera hauek zentratzen ziren proposatzen genuen hasierako horri, zer proposatzen genien, nondik abiatzen zen ikaste prozesua, proposatzen genien horretan. Eta aldiz ikas egoerak hartzen du dena, ekoizpena ere hartzen du. Guk arazo bat proposatuko diogu, erronka bat, zerbait ezta, eta ikas egoerak bere gain hartzen du bukaerar arte. Hau da, ze produktu ekoiztuko duten arte egingo den ibilbide guztia. Proposatuko dizkiegun jarduerak, nola egingo den ebaluazioa, ikas egoerak dena hartzen du bere gain. Ze lotura daukan kurrikulunarekin dena hartzen du bere gain. Aldiz, arazo egoera hori
arazo egoera horrek egiten dio referentzia gehiago hasierako egoera, ikasprozesu horri hasiera emateko erabiltzen dugun proposamen horri. Hori da ezberdintasuna. Bueno, arazo egoerekin lotuta, azken momentuan iritsi zaigu beste galdera bat, ia galdetzen digute, ikas egoera bat aurrera eramateko hainbat saio behar dira, egia da. Nola aurrera eraman daiteke IKT koordinatzaile bezala? Bueno, nik uste dut IKT koordinatzaile bezala esaten duzunean, pentsatzen dut nahikoa lan daukazula, igual saio gutxiago gela barruan, eta lan handia gelan ez zauden ordu horietan, ezta? Bueno, ez da erreza, baina guk uste dut, guk uste dugu, bueno, pixkate kontatu nahi duguna da, hau ez dela IKT arduradunen lana. Lan hau da irakasle guztiona. Honek guztiok ikutzen gaitu eta guztiak inplikatu behar gara honetan. Saio asko behar dira, ikasegoera bat gauza potente bat da, izan daiteke motxagoa, baina nahi baldin badugu benetan denbora eman ikaslei eta prozesu guztia osatu denbora bat behar du eta hortako saioak behar dira. Ezin dugu nahi noiz pentsatu da, hau dela pegote bat. Nahi dut esan. Nik orain arte egiten nuen guztia, egin nahi dut, baina bueltatuko naiz animalien sailkapenera. Osea, animalien sailkapena idazteko gai izan behar dira paper batean, eta hori egin behar dut orain arte egiten nuen bezala, unek hori egiteko gai izateko egiten nuen prozesu guztia egin behar dut. Eta gainera orain hasten zaizkit honekin. Astu egin behar gara, hori ez da filosofia. Filosofia da, egin beharra da, astu bestearekin, eta guazen modu honetan lan egitera. Eta ikusiko dugu ze ikasten duten ikasleek. Eta horrela, saioak dedikatuko diogu benetan ume ikasleak modu aktiboan lan egiten eta haien jakintza eraikitzen. Eta IKT arduraduna ez da hau egitearen arduraduna. Hau denok egin beharko genuke. Oso ondo, eskerrik asko, Arrate. Beste galdera gutxo bat daukagu hemendik. Ia adibideak euskaraz lortzeko aukerarik dagoen, galdetzen digu Iratzek. Jarritako adibidengatik aurrezkuntzarako. Bai, bueno, badago aukera, printzipioz, araunan partekatzen ditugu, gero berritzeguneek ere idatzitakoak nagusitik eta bestetik aurreko, Heziberrin inguruan ere horrek partekatuta daude eta eskeraz daude, nik nahi izan detena da beste zerbait ezberdina eskaintzea. Eta hor klaseak daude grabatuta, eta iruditzen zait horregaitik aukeratu dut, interesgarria delako, deskonektatuta lantzen ditulako gauza asko, eta gero teknologiaren erabilera egiten duelako oso modu kontestualizatua beste batzuetan. Eta ikus daiteke nola egiten den. Horregaitik aukeratu dut. Eta gero beste partaide batek, Leirek komentatzen du aurrezkuntzan pantailaren erabileraren inguruko hausnarketa handia egin behar dugula. Hau, foroan ere, Moodle-guneko foroan hainbatetan agertu da, eta nire ustez arrazoi dauka, hausnarketa egin behar da. Baina, Arratek zer dinoen. Bai, hausnarketa egin behar da, eta aurkakoak, aldekoak ikusi behar dira eta ondorio batzuk atera. Egin behar da. Baina nik uste dut, hausnarketa hori egiterakoan jarrera izan behar dela, irekita gaudenarena, nahi dut esan. Ikusiko ditugu aztertu zer egin daiteken, igual ez zer egiten den, zer egin daitekeen, ikusi ze alde onak dituen, ze alde txarrak eta ondorio batzuk atera. Eta gure aurre iritziak, bai aldekoak eta kontrakoak, pixkat alde batera utzi.
ze gure aurre iritzi horietatik hasten baldin bagara hausnarketa hori egiten, eta gauzak irakurtzen, eta ikusten ze defendan ikerketa ezberdinetan, eta aurre iritziek ez digute utziko benetako ebaluazio bat egiten erabaki egokiak hartzeko. Eta noski, ados nago, hausnarketa bat egin behar. Bueno, eta gero Iñigok eskatzen digu azaltzeko berriro atasan zertan datzan, galdu egin dela azalpenean. Errepikatuko dut zer egin behar duzuen oraingo atasan. Ikasegoera bat aukeratu behar duzue, bai zuena, bai ikastetxekoa, bai arratek luzatutako baliabideen artean. Erabili dugun atasak egiteko, bueno, hemen ariketak egiteko edo jarduerak egiteko errubrika, erabili dugun errubrika hartu eta ebaluatu egoera hori errubrika horrekin. Hortik ateratzen dituzuen ondorioak eta hobekuntza proposamenak grabatu behar dituzue podcast batean, audio bat. Eta gero, portfolio digitalean txertatzerakoan, ahal bada, podcasta edo grabazioa txertatzeaz gain, baita ikasegoera bera ere horrela ikusi aldugu eta alderatu aldugu. Hor daukazue laburpena, eta, bueno, modelgunean daukazue azalduta be bai, Eta, bueno, besterik gabe, eskerrik asko, hor egon zareten guztioi, adi, iaia 2 ordu hauetan, ordu bat eta erdi. Espero dugu, interesgarria izana, eta hurrengoan maiatzean ikusiko dugu elkar. Maiatzak 4an, baliabide digitalak hitzaldiarekin. Hurrengora arte.